Ongi etorri guztio, Iego Euskal Herriko 1182 emakumeek eta 116 adingabek neurriren bat dute gizon matxistez babesteko. Espainiako Estadistika Institutuak emandako datuen arabera guztira 1308 biktimak zuten babes neurriren batiaz aurreko urtean baino 103 gehiago. Aurrez, Araban eta Bizkaian egin bezala, orain Gipuzkoan ere onartu dute zerga berrikuspena. Itziar Agirre Ogasun diputatuaren esanetan 3 lurraldeetan onartuta beste fase bat hasiko da. Nafarroan aurtengo Sanferminetako 10 kartel hautagaiak aurkeztu dituzte. Iruñako udalak eman ditu 10 finalisten berri. Lanak maiatzaren 18 arte izango dira bozkagai, aurrez aurre, telefonoz eta baita online ere. Maiatzaren lehenaren langileen nazioarteko egunaren atarian aktualitate solasaldian izan zen Garbine Aranburu labeko koordinatzaile orokorra. Adi esandakoi. Kaixo guztioi eta ongi etorri. Maiatzaren 1 atarian gaude, langileen nazioarteko eguna dena, eta urtean zehar mobilizazio ugari egiten badituzte ere, egun honetan kalera ateratzen dira sindikatuak espreski langileen eskubideak eta ongizatea aldarrikatzera. Eta honen inguruan eta aktualitaten dauden beste gaien inguruan hitz egiteko, Hamaikako platoan daukagu gurekin, Garbine Aranburu lab sindikatuko koordinatzaile orokorra. Arratsaldeon eta mila esker etortzeagatik. Kaixo, arratsaldeon. Esan bezala, maiatzaren 1 bertan daukagu, nola planteatzen duzu lab sindikatutik aurtengo maiatzaren 1 zein kontestutan ospatu da aldarrikatzen da? Bueno, lehenik eta behin argi eta garbi uste aldarrikapen egun garrantzitsu bat dela, biharkoa. Eta bueno, munduari begira jarrita ospatzen eta mobilizatzen garen egun bat da. Ikusten ari garelako, batez ere Trump gobernura iritsi danetik, Amerikar estatu batuek inposaturiko kapitalismo, imperialismo eta globalizazio ereduaren eragina zenbaterainokoa dan, porrot horren emaitzak eta ondorioak nozitzen ari garelako, eta bestalde batetik ere, askotan salatu behar izan dugun sistema kapitalista bidera ezin horren testu inguruan emango dalako. Sistema bera bada desberdintasun sozialak sortzen dituena, baina baita ere, larrialdi klimatikoak eraginda, geroz eta gehiago gelditzen da, guztiz bidera ezina dela, gaur egungo produzio eta kontsumo eredu horri eustea. Horrek erronka oso nabarmenak jartzen ditu, baina erronka horiei justizia sozialetik, demokratizazioan sakonduz heldu ordez ikusten ari garena da, ekonomiaren militarizazioaren aldeko apustu bat egiten ari dela eta gerra giroa elikatzen dela. Nazioarteko testuinguru horretan, klase elkartasun internazionalistaren aldarrikapenak tarte bat izango du nola ez biharko egunean, baina horrekin batera ere oso garbi Euskal Herrira begira jarriko gara, nazio bat garela aldarrikatuko dugu, bizi dugun testuinguruari aurre egiteko bitarte politiko eta juridiko gehiago behar ditugula eta buru jabetzan sakontzea behar dugula aldarrikatuko dugu, eta gero ja aldarrikapen zehatzei dagokionez, zerbitzu publikoen indartzea, politika industriala hizpide izango ditugu, baina batez ere aurtengoan lanbide arteko gutxieneko soldata jarri nahiko genuke erdigunean. Aipatu berri duzu, gutxieneko soldata propio hori, baita gutxieneko pentsio propioa aldarrikapenetan dago ere, zergatik behar hori hemen soldata eta pentsio gutxieneko propioak izateko? 2020an egindako greba orokorra arrakastatsuan aldarrikapen nagusietakoak izan ziren, eta gero pandemiak maila batean eten zuen, greba horren kudeaketa eta ondorengo hilabeteak baldintzatu zituen, baina zorionez, herri honetan borroka sindikal eta sozial ugari egon da, kontrabotere sindikalismoa indartsu dago, pentsionista mugimendua indartsu dago, eta langile guztiei gutxieneko bizi baldintza batzuk bermatu ahal
izateko gutxieneko soldata eta gutxieneko pentsioa oinarrizko aldarrikapenak dira, ez? Pentsionisten mugimendutik pentsioak osagarritzeko herri ekimen legegile bat abian jarri da, sinadura asko bildu dituena, guk hori nola ez babestu duguna, eta aldarrikapen hori biharkoan ere presente izango dugu, ez? Eta orain, gutxieneko soldataren aldeko borroka edo dinamika horretan buru belarri murgilduak gaude. Bi norabidetan ari gara aldarrikapen horren aldeko borroka indartzen. Batetik, patronalarekin akordio intersektorial baterako negoziaketaren saiakera bat egin izan dugu. Ez Nafarroan, ez EAEn patronalak negoziazio mailan eseritzeari ezetza eman dio, ez du horretarako borondaterik erakutsi, eta azkenean salatu behar duguna da, eta bereziki EAEren kasua, sindikatu nagusi guztiak horrela eskatu genuelako, eta eskaera horri muzin egin diolako, Confebasken arduragabekeria eta Confebasken jarrera, parasito baten moduan jokatzen duen patronal baten aurrean gaudelako, eta hori ez litzatekelako posible izango, babes bat sentituko ez balu, ez? Jaurlaritzaren aldetik ez dalako nahikoa implikazio, ez dagoelako nahiko borondate politiko, patronalari ematen zaion babes hori zalantzan jartzeko, eta patronala horrelako akordio bat negoziatzera, esertzera behartzeko, ez? Hori da, karril bat esan dezagun, gu jarraituko dugu, horren aldarrikapenarekin eta norabide horretan borrokatzen, eta bestalde batetik ere, atzo bertan esan genuen bezala, gutxieneko soldataren erabaki ahalmena bertaratzeko, eskumena bertan izateko, EAEn herri ekimen legegile baten aldeko sinadura bilketak jarriko ditugu, EAEn tramitera onartu dalako, Nafarroan ez da tramitera onartu herri ekimen legegilea, baina baita ere sinadura bilketa egingo dugu, ez? Gutxieneko soldata estrategikoa dalako. Estrategikoa da, sortzen da aberastasuna hobeto banatzeko, bereziki emakumeei, gazteei eta langile migratu eta arrazializatuei onura bat ekarriko diena, baina langile klase osoarentzako aldarrikapen garrantzitsu bat dana. Langile klase osoaren soldatak beheruntz parekatzeko patronalaren tentaldi horri ere aurre egiteko ezinbesteko aldarrikapena dalako. Gai hau alde batera utzita, azken garaietako lan gatazka nagusien inguruan hitz egiten arituko gara orain. Hasteko, Hego Euskal Herriko hezkuntza sistema publikoari dagokionez, azken hilabeteotan mobilizazio eta greba ugari egin dira, bai EAEn eta baita Nafarroan ere, azkena Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan egin zen, eta 3. greba deialdi bat ere egin duzue, ziklo baterako deialdia egin duzue maiatzaren 12-tik 16-irako. Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza saileko azken proposamena nahikotzat joetzen utelako, zagitorren inguruan zer esaterik daukazun? Lehenik eta behin esatea, hezkuntza eremuan dauden kolektibo desberdinetan urteak eta urteak blokeatuak egon ondoren hitzarmen batzuk berritzea lortu dela, hori borrokari eskerri izan dela, eta momentu honetan irakasleen maila da akordiora iritsi gabe geratzen den mahai bat, ez? Irakasleek erantzun masibo bat eman diote aurreko greba egunei, erakutsi dute beraiek hezkuntza sistema eraldatzea, indartzea, sistema publikoa hobetzea nahi dutela, ze hori da hemen greba hauen atzean dagoena. Greba hauen atzean badago irakasleen soldatak hobetzeko aldarrikapen bat, urte luzez soldatak ez direlako igo eta izozketak ere eman izan direlako, baina era berean ere badago baliabide gehiagoren eskaera, ez? Baliabide gehiago euskalduntzeko, baliabide gehiago inklusiorako, baliabide gehiago hezkidetzarako badago ere, ratioen inguruko edo gazte berritze planen inguruko eskaerak ere hor daude, erdigunean daude. Guretzako baliabideen eztabaida da erdigunean jarri behar dena. Hori delako hezkuntza sistema publikoa indartzeko eta hobetzeko bermea eta bidea, baina ikusten duguna da hezkuntza sailaren aldetik ez zaiola negoziazioari heldu nahi.
Aurreko greben ondotik nolabaiteko keinu bat egin zion negoziazioari, negoziazio egutegi bat ere aurkeztu zuen, nahiz eta negoziazio mailan aintzat hartzeko adinako proposamenik ez zuen jarri, baina hezkuntza sailak berak aurkeztutako egutegi hori ere ez da betetzen ari. Beraz, gauzak daudenetan, maiatzean berriro ere greba egunak izango direla aurrikusten dugu. Oraindik egunak falta dira, baina hezkuntza sailaren jarrera asko aldatzen ez bada, greba berriak izango ditugu. Izan dira harremanak edo jarri dira kontaktuan Pedrosa sailburuaren hezkuntza sailetik zuekin azken deialdi hortatik edo ez da elkarrizketa gehiagorik izan? Bai, harremanak bai, eta esaten nuena negoziazio egutegi bat planteatu ere bai, baina guk esaten duguna da negoziazioari keinua egitea bakarrik ez dela nahikoa, ez? Negoziazioan edukiak egon behar dutela, eta berriro azpimarratu nahi dut, eduki horien funtsa da hezkuntza sistema publikoa indartzea eta hobetzea. Nafarroan ere azken hilabeteotan gainera bereziki askorentzat kezkagarria den egoera dago, industriari dagokionez, hainbat lantegi ixteko deialdia edo egin dute enpresa hauek, tartean BSH edo Suntsundegi azken garaietan, nola baloratuko zenuke egun Nafarroan industriak daukan egoera hau? Nik esango nuke industriaren egoera kezkagarria dela Hego Euskal Herri osoan. Eta horren atzean dagoena da, azken urteetan ez dela politika industrialik egon. Merkatuaren logika nagusitzen utzi da, diru publikoa bai jarri da enpresen eskuetan, baina diru publiko horren gaineko kontrol publikorik ez da egon, eta diru publiko hori inolako baldintzapenik gabe jarri da esku pribatuetan. Ez da egon, ez da eskatu enpleguarekiko inolako konpromisorik, ez da eskatu proiektu industrialak garatzerik, ez da eskatu berrikuntza teknologikoan inbertitzerik, inolako konpromiso sozialik. Horrek ekarri duena da, baita ere multinazionalen eta inbertsio funtsen areagotze bat, bertako enpresen erabaki ahalmena atzerriratzea eta errotze galera bat, eta hori oso arriskutsua da. Eta ekartzen ari dena da, enplegu industrialaren suntxiketa bat. Aipatzen ari garen adibide horiek dira, nahi bada igual adibiderik ikusgarrienak, baina industriaren egoerak kezkatzekoa da, maila batean ertetan dauden milaka eta milaka langile horiek eusten diote enplegu suntxiketa hori handiagoa ez izateari, baina azken batean industriaren birmoldaketaz hitz egitea tokatzen da, erronka handiak daudelako mahai gainean, transizio ekosozialaren elementua aintzat hartuko duen industria birmoldaketa bat beharrezkoa da, eta horrek eskatzen duena da, lehenik eta behin gaur egun arte egon ez den planifikazio bat, garapen ereduaren inguruko eta horren birmoldaketaren inguruko hausnarketa sakon bat, badaudelako sektore batzuk nolabaiteko bilakaera bat izan beharko dutenak murrizte aldera, beste batzuk ehazte aldera, garapen edo planifikazio horretan itzen behar da, produzio ereduaz, baina baita ere itzen behar da lanaldi murrizketa bezalako neurrietaz, eskatzen duena da ere esku hartze publiko askoz sendoagoa eta diru publikoaren gaineko kontrol publiko askoz handiagoa, gaur egun arte dividendoetara jundalako diru publiko hori maila handi batean, eta eskatzen duena da ere langileen bizkarrera egingo ez den transizio bat izatea, ez? Langileen parte hartzearekin izango dela bermatzea. Eta guzti horrek ere, gaur egun bizi dugun errealitateak ere erakusten digu azken urteetan eman diren edo izan diren lan erreformen ondorioa zenbaterainokoa dan. Lan erreformak eskutan enplegua suntsitzea oso erresa zaie enpresei, eta dauden deslokalizazio legeak, Nafarroan bai eaen, ez dira nahikoak, enpresa batek bere produzioa deslokalizatzea erabakitzen duenean, edo enplegua suntsitzea erabakitzen duenean, hori aurre egiteko. Beraz, lege aldaketa batzuk ere sustatu beharko lirateke eta lege garantistagoak beharko lirateke langileen ikuspegitik. Marko honetan ere, aipatu berri dugun honetan, ezoikoen bat egoera gertatzen dira, astelen honetan gertatu den hitzaraldia kasu. Horrelako egoera hauetan, jendeak argi ez du izango, zeintzu dira langileek dituzten eskubideak, horrelako espero zen zerbait gertatzen denean?
Bai, egia esan azkar reakzionatu behar izan genuen, jendea azkar batean normalan bezala galdezkasi zelako, ez? Eta argita garbi esan behar dena da, badaudela hor, ez? Langileentzako babes neurri batzuk, lanera bidean edo lanera iritsi ezinean harrapatzen baldin bazaitu olako egoera batek, ez? Fuerza mayor edo esaten da olako egoera batek, gero ordu horiek ez direlako errekuperatu behar edo ez dalako, ez? Baimen ordaindu bat eman beharko litzatekelako, eta gauza bera, lanean egonda etxera bidaltzen bazaituzte edo telelanean egonda, kasu honetan telelanean ere zeuden langileek beraien lana eragotzita ikusiko zutelako, baita ere, ez dituzte ordu horiek errekuperatu behar eta baimenak izateko eskubidea dago. Azkar batean, egia esan informazioa zabaldu genuen, toki puntualetan jaso dugu izan direla eragozpenak eta patronalaren aldetik nolabaiteko saiakerak langilek ordu horiek errekuperatu zitzaten, baina modu orokortu batean gaur arte behintzat ez dugu horrelakorik somatu. Besteri da, adi jarraitu beharko degula ere, nominak eta iristen direnean, nolabaiteko ondoriorik izan dan, edo ez da, baina berez egoera horietan langileak babestuak daude eta hori argi geratzea nahiko genuke. Amaitzeko eta maiatzaren bateko mobilizazioetara bueltatuz, Euskal Herriko ia hiriburu guztietan irtengo zarete, ez dakit deialdia edo gonbita luzatu nahiko zenioken biztanleriari manifestazio hauetan parte hartzeko. Bai, nik uste biharkoa aldarrikapen eta mobilizazio egun garrantzitsu badala, klase elkartasuna erakusteko egun badala, langileon indarra erakusteko egun badala, eta langileok oso argi izan behar degula, borrokatzen baditugu eskubideak lortu alditugula, baina borrokatzen ez badugu, zenolako testuingurua daukagun eta zenolako arriskoa daukagun, ditugun eskubidetan ere atzeraldiak emateko, ez? Beraz, bihar guztiak kaletara ateratzeara animatu nahiko nituzke, bereziki, laben mobilizazioetan parte hartuz. Gaurkoan hemen txutziko dugu gure solasaldia, Garbiñe Aranburu, mila esker etortzeagatik. Mila esker zuei. 18 aldiz erabili ditu ertzaintzak foam jaurtigailuak herritarren kontra 2023tik Eusko Jaurlaritzak halaxe jakinarazi du txosten batean. Eusko Jaurlaritzaren arabera, ertzaintzak 19 aldiz erabili ditu foam jaurtigailuak herritarren kontra. Jakinarazi dutenez, ia guztietan hauek erabiltzeko aitzakia pertsonaren bat menderatzeko edo desordena publikoak eteteko asmoz izan da. Helarazitako dokumentuan gutxienez 4 pertsonek kolpeak edo lesioak pairatu zituztela adierazi du Jaurlaritzak. Txosten hau EH Bilduk Bingen Supiriari segurtasun sailburuari azken hamarkadan ertzaintzak suzko armak nola eta zertarako erabili dituen zehazteko eskatu ondoren heldu da. Hala ere, Jaurlaritzak txostenean 2023tik martxora bitarteko datuak baino ez ditu eman. Dokumentuan, foam jaurtigailuen erabilerari dagokionez, 5 kasutan futbol partidetan izan zirela adierazi dute, 2 Bilbon eta 3 Donostian. Segurtasun sailaren arabera, 5 kasu horietatik 4 etzen zauriturik izan. Hala ere, ezagutzera eman dute emakume batek salaketa bat ipini zuela foam bala batek buruan jo zuelako. Emakumeak apirilean deklaratu zuen eta abokatuak adierazitakoaren arabera, bere lesioak guztiz bateragarriak dira foam jaurtigailu batek eragiten duen inpaktuarekin. Herritarren mobilizazioetan ere erabili izan ditu jaurtigailu hauek ertzaintzak, 2 kasutan hain zuzen, Gazte Koordinakunde Sozialistak deitutako mobilizazio batean eta pasaden urteko martxoaren 3an Gasteizen. Azken honen harira, txostenean salaketa baten berri eman dute, hain zuzen, emakume batek foam bala batek Masai izurrean jozuela salatu baitu. Gainerakoak goizaldean gertatutako gertakarietan edo norbanakoen kontra egindako tiroak izan dira. Azaldu dutenez, 4 kasutan arazo psikiatrikoak dituzten lagunei tiro egin dio ertzaintzak, hauek menderatzeko sedearekin, eta 3 lesioak eragin dizkiete. Taser pistolak eta eskopeta ere erabili izan du ertzaintzak norbanakoen kontra azken 3 urte hauetan. Izan ere, txostenaren arabera, azken hau da ertzaintzak gehien erabili ohi duen arma. Trafiko istripuetan zauritutako animaliak hil edota bizia arriskuan jartzen duten animaliak hiltzeko. Euskarari dagokionez aurrera pausoak ditugu Nafarroan. Nafarroako gobernuak euskara eskakizuna ezarriko die 258 lanpostu publikori.
Nafarroko gobernuak foru dekretu berria onartu du euskararen presentzia administrazioan handitzeko. Euskara bidearen ustez, urrats garrantzitsua da herritarrei euskarazko arreta bermatzeko bidean. Neurria gaurtik aurrera maiatzak 7 jarriko da indarrean. Neurriaren bidez beste 258 lanpostutan eskatuko da euskararen ezagutza. Eta guztira, 757 postutan izanen da hizkuntza eskakizuna. Postu horiek herritarrekiko arretan, dokumentazio elebidunean edo eremu euskaldunekiko harremanetan oinarrituta ezarri dira. C1, B2 eta B1 mailak eskatuko dira, gehienak osasun bidean eta administrazioan. Hala ere, prozesua ez da berehalakoa izango. Gobernuak langileen borondatea lehenetsiko du eta eskakizunak postuak hutsik geratzean ezarriko dira. Euskaraz ikasteko prest daudenei lehentasuna eta erraztasunak emango zaizki ere. Baina neurriak ez du aho bateko onarpena izan. Euskalgintzaren kontseiluak eta behatokiak salatu dute gobernuak 2024ko merezimenduen dekretuan euskara ia ez duela merezimendu gisa baloratzen, atzerriko hizkuntzekin alderatuta. Alemanaren, frantsesaren eta ingelesaren ezagutza 1400 lanpostu baino gehiagotan kontuan hartuko da, baina euskararena kasu bakan batzuetan soilik. Kontseiluaren ustez, horrek herritarren hizkuntza eskubideak urratzen ditu, eta Europar Kontseiluaren gomendioei muzin egiten die. Ingurumen gaietara salto, Zubietako erraustegiaren inguruko txostenak hainbat datu azaleratu ditu, adi analiziari. Gipuzkoa osoko errefuxia Zubietako erraustegira eramaten dute, egunero 300 tona inguru. 2008ko abenduaren 11tik dago martxan. Bertan 2 instalazio daude. Lehenengoan aurre tratamendu baten bidez zenbait etxetan ondo sailkatu ez dena eta oraindik birziklagarria dena berreskuratzen saiatzen dira. Behin errefuxia bereiztuta biolortu egiten dute eta hondakin hori erraustondaren energia lortzen da. Bigarren instalazioan berriz lehenengo instalaziotik eramandako zepak lantzen dituzte. Planta sortu zenetik 5 urte beteko dira eta ordutik aski ezagunak dira errauskailuak izandako arazoak, lixibiatuen filtrazioak edo amoniakaren isuriak. Ildo horretan erraustegiak inguruko herritarren osasunean zer nolako eragina izan duen aztertu dute zenbait zientifikok bakoitzak beraldetik. Toxiko Watch Europan kutsadura maila aztertzen duen erakundea erraustegiaren ingurua ikertzen ari da urtero. Erraustegia martxan jarri aurretik egin zituzten aurreneko azterketak eta iazko laginen emaitzak dira azkenak. Bada horien arabera Toxiko Watchek azken 13 urteetan Europan detektatu duen dioxina maila altuena neurtu du errauskailuaren inguruan jasotako arrautza lagin batean. Ur, lur, goroldio eta sedimentuetan ere ikusi zuten metal astunen gorakada. Erakundeak ondorioztatu du dioxina mailen goranzko joera nabaria dela Hernanin eta Andoainen 2020an erraustegia martxan jarri zenetik, Europar Batasunaren muga onargarriak gainditzeraino. Kontua da oso kezkandiko substantzia horiek eragindako kutsadura ez dela arrautzetara edo goroldietara mugatzen. Azterketa horren aurrean Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak dio Toxiko Watchen txostenak ez duela zorroztasun zientifikorik eta Osakidetzaren menpeko Biogipuzkoak 4 urtez egindako neurketekin kontra jartzen duela. Biogipuzko Osasun Ikerketen Institutuak iaz Gipuzkoako batzar nagusietan aurkeztu zuen berak eginiko azterketa, eta bertan ondorioztatu zen erraustegiak ez duela eraginik izan herritarron osasunean. No se observan efectos a corto plazo, prematuridad y bajo peso, pero recomendamos extender el seguimiento durante más tiempo para confirmar estos efectos, lo que hemos observado, y analizar las relaciones con la mortalidad e ingresos hospitalarios. Txosten horrek ondorioztatu zuen dioxinen maila Europako araudiak ezarritako muga balioen azpitik zegoela, eta ez zegoela alde handirik erraustegiaren eta lanen kontrol gisa ezarri zen eremuaren artean. Dena den zientzialariak esan zuen errauskailuak minbizi kasuren bat eragin dezakeen momentuz ezin dela ondorioztatu, 15 urteko ikerketa bat behar baita horretarako. Biogipuzkoaren eta Toxiko Watchen azterketa kontra jartzen dira. Testu inguru honetan Zubietako errauste plantaren isuriek jarraipen zorrotzagoa behar dutelakoan, Toxiko Watchek elkarlanerako prestutasuna adierazi dio Gipuzkoako Foru Aldundiari kutsadurari irtenbidea emateko.
Aimarzen azkenengo kantarekin agurtuko gara gaurkoan, ongi izan eta bihar arte. Pasatzen bada trena berriro ez naizatearen beste aldera eroriko. Eseri nintzen zurekin bidaiatzeko, baina atera behar izan nuen helmugara iristeko. Loreak irauteko, ondo zaindu behar dira ez hiltzeko. Eta gero ez esan ez nizula esan ni maita zeko. Aztu dut jada ez ezagunak garela, ta gure artean jada ez dela ezer gelditzen. Atortren berri bat, baina ez dakit nora doan agian berriro ekartuko gara. Errepikatu historioa, berriz ere amodioa, baina jaz naiz ezagutu zenuen mutilura. Ikasi nuen bidai hortan behin-behinekoa dela dena, ta iristean amaiera bakarrik zuzaudela. Aztu dut, jaz ezagunak garela, ta gure artean jada ez dela zer gelditzen. Z cola light, Z cola normal y Z cola C.